nei gertun nere edadekatik gertuna gelditzen zaitena eta gustokona Joseba Egibar, esango nuke. Eta baitare klase hortan Arzaio, Xabier Arzaioz, baina nei edadekatik baitare harrapaudit aktualidade egon Joseba Egibarrek, baina nik usten dut bi hoiek izan diela klabe eta por supuesto, Juan José Ibarretxe. Izan da klabea Euskal Herriko azkenengo urtetako eredue ba hoi hobetzen eta nik gusten dut hiru hoiek diela oso politiko noretzako garrantzitsuak.